Pertsona batek konortea galdu du merkatal zentro batean. Biktimaren inguruan dagoen pertsona berarengana aurreratzen da, zer gertatu zaion jakiteko asmoz. Biktimaren alboan makurtzen da. Aurpegian kolpe txikiak ematen dizkio eta sorbaldatik eutsi dio, apur bat astinduz. Biktimak ez duela erantzuten ikusita, kopetako kotx maniobra egin behar zaio. Bularra mugitzen den ikusi, arnasotxak entzun eta biktima kanporatutako airea sentituz. Bitartean laguntza eskatuko du. Lagundu mesedez! Urreratutako pertsonak bat bira deituko du. Ambulantzi bat mesedez azkar. Biktimak ez du erantzuten eta ez du arnasten. Bihotz konpresioak egiten hasiko da. Konpresioak egiterako garaian garrantzitsua da bularra 5 zentimetro inguru jeistea. 30 konpresio egin ostean gelditu egingo da eta 2 aireztapen egingo ditu. Ondoren, konpresioekin jarraituko du 32 erlazioa mantenduz. Oso garrantzitsua da lehenbailen hastea BBB egiten. Gelditzea jasan duen pertsonak bizirauteko dituen aukerak 170 handitzen baitira. Garuna eta beste bizi organo batzuk oxigenatuta mantendu ahal izateko garrantzitsua da konpresioak erritmo egoki batean burutzea. Hau da, 120 konpresio minutuko. Inguruko pertsonak ahalik eta azkarren kanpoko desfibrilagailu automatiko bat ekarriko dute. Bitartean, 30 konpresioz behin pertsonari 2 aireztapen ematen jarraituko du. Airebidea ireki eta kopetako kotx maniobra eginez. Kadea iristen denean, pertsonari elektrodoak ipintzen zaizkio bular biluzian. Bata klabikularen azpian, pertsonaren bularraren goiko eskuinaldean eta bestea bularraren azpian, ezkerreko aldean, bihotzean. Elektrodoak ipini ostean, kadea piztu eta berak emandako jarraipenak burutu behar dira. Choque indicado. Aléjese del paciente. Deskarga bat emango diogu. Administre un choque ahora. Eta deskarga ematerako orduan, inguruko pertsonak ez dute biktima ukitu behar. Garrantzitsua da inorrez dela biktima ukitzen ari ziurtatzea. Konpresioak egiterako orduan, esku bat pertsonaren esternoiaren gainean ipintzen da, toraxaren erdian titiburuen parean gutxi gora bera. Beste eskua lehenengo eskuaren gainean ipintzen da, eskuak bata bestearekin gurutzatuz. Jarraian, besoak perpendikularki ipinita bihotz konpresioak egiten hasten da. Indarra egiteko beheko eskuaren eskuorpoa erabiliz. Konpresioak egiterakoan bularra 5 zentimetro inguru jetxi behar da. 30 konpresio egin ostean gelditu eta pertsonak 2 aireztapen egingo ditu. Aireztapenak egiteko prestatuta ez baldin bagaude, konpresioekin jarraitzea gomendatzen da. Eta aireztapenak egiten baldin baditugu, garrantzitsua da toraxa igotzen den ikustea. Anbua erabiltzerako garaian, garrantzitsua da airebidea irekita mantentzea. Eta anbuaren maskara aurpegian ondo finkatzea, aire guztia biriketara joan dadin. Finkatu ostean, anbuan presionatuko dugu eta airea sartuko diogu. Lukasa etengabeko konpresioak egiteko diseinatutako gailua da. Izan ere, bihotz konpresioak egitea oso neketsua da eta baliteke konpresioak egiten ari den pertsonak akituta bukatzea. Horrez gain, konpresioak abiadura eta sakonera konstantearekin gauzatzen ditu. Uneoro odol fluxu konstantea mantenduz eta biktimaren bilakaera arrakastatxoa izateko probabilitatea handituz. Lukasaren azpian, Lukasaren tabla jarriko dugu. Orain, Lukasaren gerrikoa jarriko dugu Lukasaren azpiko tablaren gainean, ondo finkatuta. Orain, pizteko botoiari emango diogu. Eta jetxi, esternoiaren parera. Orain, konpresioak egiten hasiko da.
32 erlazioa mantenduz. Bi aireztapen egiteko denbora izango dugu. BBB aurreratua egiten ari diren bitartean, pazienteari zainbide periferiko hartuko zaio, sendagaiak administratzeko. Adibidez, adrenalina eta amiodarona. BBB aurreratua egiten deunen, pazientea monitorizauko deu, eta olako pantaila baten agertuko zaizkigu pazienten bihotz maiztasune, saturazioa, oxigenona eta CO2. Hemen ikusiko deu pazienten ritmoa zein dan eta erabakiko deu ritmoi desfibrilagarri edan edo ez. Desfibrilagarri edanen txokea emango diogu eta konpresiokin jarraitu. Eta desfibrilagarri ez danen konpresiokin jarraituko deu.